Kaixo. Bueno, Kriston atala, ez dakigu oso ondo ze pasako den aren erekin. Eta zelako amaiera, ez da? Potentea, egia esan. Ez dakigu ibiliko den, ez dakigu jolastuko duen, hor gelditzen da galdera. Hau komentatu beharko dugu, ez da? Beraz, gelditu. Zergatik ez dugu festa bat egiten? Lili, ez dut uste ideia ona denik, eh? Ba, neri oso ondo iruditzen zait. Arene etxera bueltatu da, eta horretarako Lilik esaten dio zesta bat antolatzeko, ez da? Eta berez Arene haserre dago, ez daki oso ondo ze aidan pasatzen, baina inguruan dena dago pixkat gaizki, baina ez dio inork informaziorik ematen. Baina ez ozer nabaritzen du, ez? Bai, bai, igual gehien bat beste neskekin duen bilgeratxo horretan. Bai, bai, bai. Festa bat? Kristona! Ze guai, dide jauna. Bai, ez da? Horregatik pentsatu dut ekipo osoa gonbidatza. Boa, hor, pasa genuen. Jo, eske, Angela etzen goen grabatzen baino. Ja. Beti esatu duzu horrelako eskena grabatzea dela superpolita, neska. Oso divertigarria da, eskenean desiente gaude eta kriston parra botatzea ditugu. Batzutan igual desesperantea geha grabatzeko. Baino, oso divertigarria izan zen. Eta bai dagoela kapitulu enten usteet earen eren ironia desiente. Edo ikusi, ezakien nahi duela ikusi pixka bat eazte egiten duten beste pertsonaiek. Eta niko esan du pasan hori egiten. Bai. Eta galdera bat, nola izan da zuretzako gurpildun aulkian grabatzea? Ah, ba, kurioso, eh? Ikasi et pila bat bidau, kontatuko et. Bizitarrelean ere motan erori naiz. eta kriston letxartu nun, da honetz bi hilabete lesionatua, enez koman gelditu, baina... junitzanean ospitalera jarri duten gurpildun aulki batean zezinun. Eta hasi nintzen, ibiltzen, desan, ostra, egia, pasait, uda osoa gurpildun aulkian, eta gustatu zitzaidan. Batzutan pasitzean lokartzen claro. Ezkiala hankak. Eski egin barzen hori. Ze olagun indoan. Claro, eta ezin zenituen hankak mugitu. Orduan, hori ezen batzutan zaila. Bai, kostatu zitzean ze igualitezu reakzio bat eze, eta idezu, aia da, ezen edut mugitu. Baina, bueno, uste gehiago kostatu zitzeela oean. Ah, bai, eh? Askotan olagun denean edo, aritzagartzen zituen besoak hemen apoiatuta ez egiteko ze, klaro, azte zeitz egiten eta nahi gabe mugitzezu, baina, bueno, ondo. Bueno, eta zu? Bueno, ni kapitulu honetan atope ez, azkenean Martxelorekin, osea, bueno, orain arte alaitzek egin dituen gauzak izan dira... Zutileagoak igual, ez? Bai, bueno, a ber, badago baten bat hor. Osea, nik uste disimulatu dezakezula, bai, orain arte indako eta orain jasartzeztea da, benun lio... Hori da, eske adibidez, ja Jonek lagundu du alaitz orain arte, edo, bueno, lagundu dira edo bueno, lagunak edo zer izan diren, eta batean orain... Ba, erabiltzen dut berak jakin nahi duen zerbait Martxelorekin konpintxatzeko batean. Zu berriz, ez dizut lagunduko? Ba, nik uste dut baietz, lagunduko didazula. Ha, bai, zergatik. Nik ere badudalako zuri laguntzeko modua. Genik ez esaten duen, ez dakit Martxelorekin konpintxatu nahi duen, edo Martxeloren aurka jo nahi duen, ez ez ulertzen nondik handi joan, eta erdun ez dut hori oso divertigarria dela bai. Ikusteko. Bai, ondo bai. Ondo pasatu zuen. Bueno, eski Martxelorekin dituan estenak dira oso divertigarriak. Zer, azkenean dira bi llano bai. Horrela. Guztian. Eta oso ondo pasatzen nuen erizekin grabatzen, benetan. Osa, gara, esaten zidan, mi malo favorita. Tenek esaten nion, mi malo favorito, zer moduz. Egia da, ikusi dala baina arte gaizkile bat bezala, ez? Eta bai. Horren aurka, ematez, bale, bai, neskak borrakatze dute, ekipoa lortze dute, tal, baina Martxelo beti dagola hor, zein jorkez dula, bai. Zagit, bere ahultasuna edo harrapatuko, eta errepende iristen da laitz, eta nako, venga, zu. Ja. Eman goiaz du informazioa, engoen nahi tena pixkatzurekin. Gero nik uste ere berak erizek eskertu duelan izartzea, ze azkenean berak ere komentario txar guztiak jasotzen bai, zituen. Bai, bai. Eta bapatean ba, lait sartu da, eta ba, ez dakit, xarma. Igual ez da ingaiztua, Martxelo. Hori da, bapatean ja Martxelo ez da ingaiztua. Zesta, grabatu genula eta batean euria zizela. Eta hori izan zen drama bat momentuan. Ze azkenean grabatu behar genuen eta ez genuen espero euria egitea. Eta batean estena pila... Atzeratu zian, egun ona egin zuen eta festa grabatu behar genuen. Eta hor dut, saiatu ginen alik eta estena gehien grabatzen. Hori da. Izan zen eromena, eta bestea. Eta jartzen urrengo gunean euria egin gozula. Eta urrengo gunean genituen beste estena oso garrantzitsuak, festakoak.
Eta, karo, egun berean pasatzeko eguraldi berdina egin behar du, ezin du derrepente alde batetik bestera ba, euria eta guzkia. Eta hori oso ondo lortuta dago, eta ez dakigu bai. Nola, baina... Magia. Bai, bai. Karpekin ingenun, karpak... Ola ezakit. Bai, igual... Bueno, osa, produkzio, konboko karpak bai. Jarri genitun, eta orduan ez da ikusten hori, eta euria etzan erortzen edo hori. Bai, bai. Eta hori, goratzen ikasi behar ezan nula... testua edo, bueno, diskursoa denbora oso oso gutxian, ze hori esan zuten, ba, gaur grabatuko dugu azkenean bihar ez, tani, bale, irakurret pila bat aliz baina ez dut ikasi, oza, gaur ikasi wow. behar nuen biharko. Horrekoan, lehenago hasiko nahiz ikasten, baina esan zuten, grabatuko dugu gaur, tani aia ama, eta esartu nintzen, horko, bai, baina esan, abera, goiatzen manez ez dut ezter lortuko. Eta joan zinen zua karrik ikastera. Horko, bai, ez dakit, haren egin gela edo hortikan, eta hartu nitu norriak, eta nik eta jazta. Bueno, baina gero, bueno, ondo atera zen, ez da? Esnatu nintzenetik tontotzat hartu nauzue denuk. Badakit ekipoa zatituta dagoela. Badakit ez diozuela elkarri hitzik ere egiten. Eta badakit... Badakit Jon eta Laitz elkarrekin egon direla. Uste eta arenentzat, nik uste arraroa dela arenek hitz egitea inbeste jenderen aurrean. Orduan, imaginatu arene noraino egon behar den hori egiteko. Osa, ez da pertsona bat esertzen dana, bueno, esertzen, osa, hor gartzen dana, lagun eta familia eta ezakit institutoko guztien aurrean, bere arazoak kontatzea eta gehiago familia jartzea hor, hola, egoera horretan. Orduan, bada uste dut denborali osoan aguantatzen egondan hori esplotatzen den momentua. Eta nik pertsonalki disfrutatu nuen pila bat, eta izan zen uste dut lehenengo aldia negarra egiten edo, bueno. Osa, emozio horrekin ondo pasan nula. Osa, esan nula, ah, ke gusto. Ze beste batzutan itezu negarra eta gatzez hau indikan, zetezu, Osa, alnun negarra egin ondo. Unaterekin daukaten estenan hori zantzari igual gehiago, baino hor, osa, uste lortu nula zakit pertsonaiarekin konektatzea gehiago, eta oso lasai bizala egatu nintzen. Bale, arene gogoratu besoak aurretik. Venga, beste pixkat. Zindet. Bai, alegin du. Zindetela gehiago. Bale, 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 bale. Urkorekin grabatzea? Zemo, ze urkorekin bakarrik berak grabatu du momentuz. Egia da, egia da, klaro, ez dugu komentatu. Eta ospitalean, eta estena horiek. Jo, ba, oso ondo, oso erresa. Osa, inogorekin izatzen super erresa gaina, sartu zen paperan, osa, nik flipatu, bai, juntzen fisio baten gana. Ikasi zen, bai, bai, nola eutxi, nola ezakin zet. Jama, klar, orduan gero dena. Klaro, dena perfecto, bai, bai. Ze guai. Graziosa zen ere pertsonaia egitea hortikan. Osa, oi, gustatzen zait, baina lua, ja. Baina fisioa da, eta... Eta kit uste... Baina fisioa da. Klaro, nire fisioa da, ez nire liatu nire fisioarekin. Jo, oso diferente, osa, arene beste arlo batzutan uste. Ke bai. Eta ze iritzi duzu Jonen portaeraz, orain bapatean, haren esnatu denean, berarekin dagoela ezer pasatu ez balitz bezala, eta oraingoz ez dio ezer kontatu eske hori da okerrena. Alaitzen inguruan. Nik uste hori dela okerrena, osa, muntxua matea baino, da, gero ze hori egin badezu eta pasazaizu azkenean bosti jabete, dutzakitzen bat jabete zen. Bai. Bueno, koman egon da gero eta ezagutazun eskal eta gaina igual manipulatu zaitu edo lokesea. Bueno, baina hitz egiten duzu eta igual hori da. Ba, azaldu daiteke edo ezakit edo damutu zaitezke, ezakit. Hori da, baina ez kontatze zer eta gaina esatu behar laitzi ez jazurik ez dut zer nahi eta noaren ekin eta inor, gaina esatu dizu ez kontatu ezer, inori, zakize, klara. Ez kontatu ezer, eta baiz geratuko da, hola. Baina nik uste bere egoera demoraldi honetan ez dela onena. Ez eta agian ere ulertu behar dugula egotea beste gauzetan, ez? Azkenean berak dauka istripua beti buruan, bai. Jonek. Eta ez dakit agian... Aurten grabatzean, niretzako izan da, deskanso urtea bezala, osa ber, ez da deskanso urtea izan, baina beste urteetan eukidet claro. Estena pila bat, egunero ordu pila bat, eta aurten izan da askoz gutxiago, dena igual intenso, eta zakizen bat ordu ohean etzan da, guatzen ez nire urte betetzen justo tokatu zite dela koman egotea egun osoa, eta izan zen, toma, hogei urte koman. Eta, baina oso ondo, hor Jon Rockin dago ginean, ekipo txikiagoa zen, uste zaindu zala pila bat.
Eta kurioso ere izan da, joe, osa, egitea hankak ez sentitzea eta dena jartza paper hortan kriston meritoa dakate olako egoeran daudenak, orduan, ezakit. Oso ondo, desberdin, oso desberdin. Prestatu zenuen paper hori... Komarena. Bai, komarena, adibidez, beti espresio berdinarekin egotea edo... Ni saiatu nintzen beti espresio berdinarekin egoten, baina, bueno, ez zait beti atera espresio berdinarekin. Eta egia da, hainbeste ordu pasatzen ditula ja hola, batzutan enekila nahi gabe hola jartzen nintzen, edo nahi gabe, eta esatu nahi ama, serrenago, eta batzen ez bakilatzen nintzela, Jon Rock edo aritzek esaten zula, ez dago, areniko mana serre, eta jo, tio, osa, saiatzen nintzen, baina oso zaila da, ze azkenan, esaten honetzen ez lo gelditu, osa hori prestatu behar zu, eta egon bartzea, aktiba. Eta, karo, beste aitona tortzezan, eta estena grazioso bat zekaten parregura sortzea edo, baina esaten ez zuzabe konban, zuzabe, oza, konzentratu, ordu nizan zian ordu asko konzentratuta, eta asko esatzen, ah, deskansatzen lo egiten, ez ez. Claro, imaginatu bat batean, hola bagoaz, claro, lo. Edo gestoak, nahi gabe, mugitzen, edo horrela. Aurrekoan komentatu genuen, Jonek jartzen dizunean aurikularra. Ah, bai, egi, hola, nintzen gatzen. Baina ez da momentua super intimoa, super lasaia, eta zigo super intenso jartzen horrela. Eta ditu. Eta zuen lortzen ez. Eta ni. Ingo du. Eta jartze zian, eta erorite zan. Beste ez dakiz, eta ni, bueno, txiko. Eta honginan orden bora pila, baina azkenan gelditu da. Beti izan ni, eta norbait, askoten nintz egiten, orduan. Yeah. Askoten izten nintzen, eta, bale, izten hau dakazu, bueno, baina, ikasi behar, ze, eske, eta, etzan, eta, bueno. Eta, egia, jarri zizkiatela katxarro batzu, bueno, oso, hemengo, hola, ezagite, bihotza eta dena kalkulatzeko, eta, geldin egonean, eman zegoen kriston latak katxarroak, ze, igual, parrez aste nintzen, eta aste zan, pi, eta zuak, lasa, eta ni. Benetan? Osa, entzuten dena da, benetan? Nerea da, bai, zenbak egin, benetan nerea dira. Benetan? Bai, eta eman zegoen kriston lana. Oa, nipiriz nekien. Ego, grabatzen, eta batean ezakizegatik, aste zan, pi, eta gote zan hor, artekoa desesperatua. Itxua. Ez zilegu desentxupatu, baina ez, bai, eta arduan zuak geldi hon, eta ez da parra ez ezer. Bai, kurioso. Zea raro hemen egotea biak, ez da? Eta gero serian oso hola, bai, kontrakoak. Zas perdura, tia. Mundu guztia kontu berarekin. Ala, itzentzat, bapatean haren esnatzea, nik uste, ez zuela espero. Justo. Eta, bueno, beste entzat, bai, zeongi, baina ala, itz... Ez que abian dana erortze zaizu gainera. Claro, eta nik uste horregatik ere, ja hartzen duela Martxelorekin itzegitaren bidea. Eta ea zer nahi duen orain, baina, klaro, orain arte ez du erreza izan, zen nora zegoen. Claro, baina noraiak endu du bidetik, eta batean, ala, esmatu gera. Eta ea nola eramaten diren, ze orain arte... Eskizakegu ez zer, egia esan. Kuriosa zen, etxaiak gerala, berez, edo, bueno, etxaiak edo badagola hor borroka, baina ez genuela kointzeditu jaiak grabaketan. Hori da zen oso fuertea, ze batean niri ere esan ziatenean irabazi arten sartuan nintzela, nik esan nuen, pues, bueno, izan nahi dut estenaren bat protagonistarekin, eta batean esan ziatenean, komantzun dela, izan zen en plan, ze, esanatuko da, ez? Eta ja ikusi nuenean, alaitz izan behar zela, haren ordezkoa, esan nuen, bueno, aurreko horretatuko naute.